Mezurtz utzi liburua bere horretan. Horregin beharko litzateke lan bat, sare bat, bertsoak irako. Poetak berak ezin duena eginda... Bizkaia egiten. Mezurtz utzi liburua bere horretan. Horregin beharko litzateke lan bat, sare bat, bertsoak irakurtzea osgoran, kontutan izan jentea. Ez bakarrik norberatzen. Aldatzen da zalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera, munduan den aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez argitu aldatzen banaiz. Den LZ txiki Euskal Herriko aztarnategi garrantzitsuenetariko bat da. Bertan aurkitu zuen Jose Miel Barandiaranek hemengo gizaki aztarnarik zaharrena, emakume baten besondoa duela 80 urtekoa. Orain, aurkitu zenetik ia mende oso bat denean txikizio nabarmenak gertatu direla agiaztatu dute, harriduraz eta Zerre eskualdeko espeleologia zaleek. Eta publikoki salatu dituzte, bideo eta irudien bitartez, HTren egitasmoaren ondorioak direla agerian jarriz. Jakinekoa da HTaren obrek kalte handiak eragin dituztela Bailaran, iturburuak agortu, herrikak loitu eta kutsatu, edota jauzien ondorioz errepidetan sortutako kalteak eta ez Arrasate inguruan bakarrik, esaterako atzo arratsaldean HTko lanetan sortutako zabor eta hondakinak errekara bota dituztela salatu zuen Elorrioko udalak. Gertakaria Iguria auzoan izan zen. Gai berari tiraka ordea Basauritik Abandoko lurrazpiko sarreratik iritsiko da HTA Bilbora eta horra iristeko Ibaizabalen azpian tunel bat egingo dute trenarentzat, Lapatzako gunean, Basauri. Ekonomia arlora salto abenduan baino 2107 langabe gehiago zenbatu dituzte Euskal Autonomia Erkidegoan urtarrilean eta guztira 112.905 langabe daude lanbide Euskal Enplegu Zerbitzu Publikoan izena eman da. Ordea, Nafarroan aurreko hilabetean baino 388 langabe gehiago daude eta guztira 31.909 pertsona daude lanik gabe. Iazko hilabete berean, baino 819 gutxiago. Eusko Jaurlaritzaren eta Nafarroako gobernuaren balorazioari dagokionez, Idoia Mendia Eusko Jaurlaritzako lan eta enpleguko sailburuak azpimarratu du, urtarrilean ohikoa den igoera dela. Europako Banku Zentralaren Kontseiluak interestasak 0,5 puntu igotzea erabaki du abenduaren bezain beste. Horren bestez, 3% iritsiko da interestasa ofiziala eta 2,5%era berriz gordailu tasa. Euroguneko bankuen berez likidezia EBZ-aren gordetzeko ordaindu beharreko tasa da hori, eta azken horri gero eta gehiago erreparatzen diote adituek. Ohartarazi du, hurrengo bileran ere martxoaren 16an interestasak beste puntu erdi igotzeko asmoa dutela. Lan hitzarmen propioa nahi duten Nafarroako enpresa publikoek. Administraziorako langileak dira, baina enpresa pribatuen hitzarmena dute. Hitzarmen propio batean aldarrikapena historikoa da sektorean eta sindikatu guztiek eskakizun bateratua helarazi zioten gobernuari, baina ezetza jasota mobilizazioei ekin diete.
Bai, gaur hemen bildu gara, Nafarroako gobernuaren enpresa publikoetan ordezkaritza dugun sindikatu guztiok hitzarmen, enpresa publiko guztien dako hitzarmen bat aldarrikatzeko, hau ordenatzeko eta ongi funtzionatzeko dagoen moduriko berena badela hitzarmen propio bat sortzea. Eta bai, guk zuzenean CEPENI helarazi diogu gure eskakizuna, baina ezetza jaso dugu eta horregatik mobilizazioei ekin diogu. Osasunbideko gehiengo sindikalak grebara deitu ditu osasungintzako langile guztiak otsailaren 15erako. Sindikatu medikoak greba mugagabea hasi zuten otsailaren batean, LABek, SAEK, UGT, KELak eta Comisiones Obrerasek greba deialdia egin diete langile guztiei, lanbaldintzak hobetze aldera satze, erizaintza sindikatuak berriz mobilizazio estrategia propioa landu du eta iragarri du hainbat lanuzte eta protesta egingo dituela otsailaren 18tik aurrera. Zinismo handia behar da jende aurrean esateko zerbitzu publikoen alde daudela eta aldi berean langile publikoak pobretze bidean jarraitzeko eta haien lan baldintzak gero eta gehiago ondartzeko. Bere buruari gobernu aurrerakoia deitzen badio ere, guztiz kontserbadorea izan da. Legealdi bukatzen utzi baitu plantillako kolektibo profesionalen errebindikazioei heldu gabe. Zaintza sistemen erregimen kapitalista eta patriarkala eraldatzeko mobilizatuko da Euskal Herriko mugimendu feminista. Mugimenduak indarrak batu nahi ditu zaintzaren sektorean baldintzak hobetzeko borrokan ari direnekin eta zerbitzu publikoen kalitatea defendatzen duten kolektiboekin. Zaintza lanak ezinbestekoak dira bizitzeko. Ezin dira ikustezin eta merkantilizatzen jarraitu. Zaintzak irauli nahi duten. Dena aldatzen. Egungo zaintza erregimen kapitalista eta patriarkala eraldatzeko asmo mobilizazio prozesuakin ekin. Arabako Mahastiak zigilu berriak kontseilua osatu du eta estatutuak sinatu ditu. Gaiak hasieratik hainbat erreakzio sortu ditu, batez ere Errioxako kontseiluan. Zeinek zenbait erabaki hartu ditu Arabako Mahastiak zigiluaren sormena oztopatzeko. Nerea Garzia. Irailean Eusko Jaurlaritzak baimendu zuen Arabako Mahastiak zigilu berriarekin estatuan merkaturatzea. Aurreikuspenen arabera urriaren amaieran Abrak, Eusko Jaurlaritzak eta Aldundiak bilera egin behar zuten, baina urtarrilera arte ez dute egin. Orain kontseiluak zigilu berrian izena emateko epea zabalduko du. Kilometroak jaiak Euskaldunon egunkariaren itxiera oroituko du. Urte osoko festa izango da kilometroak aurten eta urriaren batean izango da Gipuzkoako ikastolen jai nagusia. Herrioa, mundua den itsasoa, itsaso eta tsunami erraldoian euskara bera delako. Aitzitik egitarau irekia eta bizia da. Iruztutoinen inguruan egituratzen dira. Eskertza, euskal kultura eta komunitatea. Eta behin eskerrik asko egunkariako lantalde osoaren izenean eta bereziki egunkari auzian atxilotu, torturatu, kartzeleratu, baitutako eta absolbitutako sumario kideen izenean. Batasunaren bidea ekimen kolektibo zabala egingo dugu, martxoaren 24ean, Errenteria eta Donostia lotuko dituen 8.000 pertsonako gizakate erraldoi baten bidez. Erakusten du nola lan egin nahi dugun kilometroen eredu berrian. Elkarlanean, argi baitago, bakarrik baino hobe egiten dela aurrera elkarrekin. Eta guzti honen testigu, Herrioa, garenaren isla. Eta herriolarekin izan nahi genukeen haren naturazko ispilu. Gure ispilu naturala. Gabon, arrasaten den leze txiki Euskal Herriko aztarnategi garrantzitsuenetariko bat da. Orain, aurkitu zenetik ia mende oso bat denean, txikizio nabarmenak gertatu direla egiaztatu dute, harriduraz eta zer eskualdeko espeleologia zalek. Eta publikoki salatu dituzte bideo eta irudien bitartez AHT-ren egitasmoaren ondorioak direla agerian jarriz.
Abiadura handiko trenak Euskal Herriko giza aztarna zaharrenak eta Pleistozenoko fauna aztarnak dituen leze txikiko bazuloa birrindu du. Arrasateko leze txikia itzulora sartzeko ohiko pasabidea harriz estalita aurkitu dute eta barrualdea zulatuta. Tunela pasatzen da leze txiki barrutik. Duela 2 urte hartu ziren leze txikiko bazulo barruko ohiko bide bat etenda zegoela. Barreneko galerietarako bidea berriki eroritako harri handiz estalita zegoela. Leze txikiren lagunak Arrasateko eta inguruetako espeleologia zalen taldea jakinarazi du garai hartan ia egunero izaten zirela leherketak atxetaren obretan, eta horiek sortutako dardarek eragindako lurjausia izan zitekeela leze txikiko bazulo barruko ohiko bidea etenda egotaren arrazoia. Bada urte hasieran beste bide batetik barnealdeko galerietara iristea lortu zuten, eta izugarrizko kareharri eta lurjausiarekin egin zuten topo, azpiko galeria guztiz estaltzen zuena. Orduan konturatu ziren abiadura handiko trenaren tunela leze txiki barruan egin dutela, aitzula zulatuz. Espeleologoek gogor salatu dute gertatutakoa. Euskal Herriko historia aurreko aztarnategi garrantzitsuenetakoa da leze txiki, gizakiaren aztarnarik zaharrenak aurkitu dira bertan. Eta espeleologoek iritzi diote leze txiki modu horretan suntsitzea onartezina dela, Arrasateko eta Euskal Herriko ondare arkeologiko garrantzitsua izan da. Hain justu Eusko Jaurlaritzaren dekretuaren arabera leze txikiko bat babes ingurunean aurkitzen da. Dekretuak berak dio leze txikiren muga batzuk norainokoak diren jakiterik ez dagoenez alboko ingurune endokastikoa ere babestu nahi dela. Testu inguru horretan ez da Debagoienako baiaran abiadura handiko trenaren obrek kalteak eragiten dituzten lehenengo aldia. Aurrerago ere iturburuak agortu zirela jakin zen, errekak loitu eta kutsatu edota lurjausen ondorioz errepidetan ere kalteak izan ziren. Osasunbideko gehiengo sindikalak grebara deitu ditu osasungintzako langile guztiak otsailaren 15erako. Sindikatu medikoak greba mugagabea hasi zuten otsailaren batean, labek, saek, UGT, kelak eta komisiones obrerasek greba deialdia egin diete langile guztiei. Zinismo handia behar da jende aurrean esateko zerbitzu publikoen alde daudela eta aldi berean langile publikoak pobretze bidean jarraitzeko eta haien lan baldintza gero eta gehiago ondartzeko. Bere buruari gobernu aurrerakoia deitzen badio ere guztiz kontserbadorea izan da. Legealdi bukatzen utzi baitu plantillako kolektibo profesionalen errebindikazioei heldu gabe. Eta ez da hori bakarrik, Nafarroko gobernuak negoziazio mailak debaluatu ditu. Megafonia aparatu huts bat balia bezala erabiltzen bai ditu. Behan sinatzen dugun sindikatuok badakigu haien asmo bakarra dela itxurak egitea. Alde bakarreko informazioa hori negoziazio prozesu batean edo elkarrizketa sozialaren ondorioa dela aurkezteko. Baina oso argi erakutsi dute ez dutela eztabaida bide horietan sinisten. Eta larriagoa dena, sindikatuekiko konfiantza giroari traizioa egin diote. Izan ere, legealdi osoan sindikatuen eskakizunei ezetz esan diete. Esaten ziguten legez ezinezkoa zela soldatzak igotzea. Eta orain, kolektibo profesional jakin batzuetarako igoerak proposatzen dituzte. Nafarroako medikuen sindikatuak deituriko grebaren arira kaleratera gara herritarren iritzia entzuteko ikusi. Bai, atzo entzun nuen, eta ni badazpada deitu nuen telefonoz, ez zita bat neukan orduan, bai, badazpada, bai. Ez dut asko entzun, ez da giz errebindikazio klasa daukate, ez dut asko entzun, baina, bueno. Pero aquí en Pamplona sí, se nota un poquitín, que hay que ayudarles. Bai, zer badakit, bai. Bueno, ez dut idearik, benetan. Ez zait interesatzen, ez da pensatu ere. Ba, uste dut txartzen ari dela, ez da zein dan arrazoia, baina txartzen ari da, bai. La valoro hacia mi parte bien. Yo no he tenido ningún problema con la salud pública, no. Nola ez fa, beti hobetzen alda, bai. Porque donde tendría que haber 5 médicos, hay 2. Y no, supongo que con eso no dan abasto a todo lo que nos pasa, porque tienen una simple consulta y te dan cita telefónica para una semana.
Eta Bizkaiko zahar egoitzetako langileak greban egongo dira otsailaren 1-tik 8 arte. Elak deituta 2 urte eta erdi baino gehiago daramatzate soldatak eta lan baldintzak izoztuta eta hori salatzeko kalera atera dira. Dagoeneko 21 greba egun egin dituzte, baina patronalaren erantzunik ez dutela jaso uhartarazi dute. Hitzarmena negoziatzen daudenez, ez dela egia, kuota igotzen diete usuarioei, horrek suposatzen du 6,5 edo 10 baten tartean igogera eta 300 euro hilean. Gainera, egotzitan langileen hobekuntza batera dala, ez? Eta iruditzen zaigu oso mingarria horrelako argudio bat erabiltzea gezurra denean. Guretzat publikoa izan beharko litzateke zerbitzu bada eta ez du egiten. Halere, behin dirua eman da, kudeatu behar duzun zerbait da, ezin duzu utzi eta alde batera utzi parte hartu gabe, ez? Bizkaiko metalgintzako sindikatuek, Komisiones Obrerasek, Labek eta UGTek batzarrak egin dituzte bere ordezkari eta militantziarekin. Erakunde bakoitzak bitartekaritza proposamenari buruz duen jarrera adosteko. Guztietatik berretsi da Eusko Jaurlaritzako Enplegu eta Lan Sailak aurkeztutako proposamena. Bizkaiko metalgintzako gehiengo sindikalak asanblada ezberdinak egin ditugu gure ordezkariekin eta militantziarekin eta oniritzia eman diogu. Lan eta Enplegu Sailaren bitartekaritzak aurkeztutako azkeneko proposamenari. Baina inork ezin du ukatu, mahai gainean dagoen proposamena bakarrik dituela aurrera pausuak eta hobetzen dituela Bizkaiko metaleko langileen lan baldintzak eta bizi baldintzak. Argi eta garbi utzi nahi dugu, greba egunei esker eta aurrera eramandako negoziazio gogorrari esker Bizkaiko metalgintzako langileen eskubideak eguneratu eta hobetuko direla. Labeko militantzia harro dago egindako borrokagatik eta harro dago borroka horren ondorioz gaurko proposamena dago mahai gainean. Dugu zelan antolatzen garen, guk edukei buruz argi daukagu ez da lan nahikoa eta hortik aurrera ikusi beharko da beste aldeak, beste patrona, beste sindikatu zelan baloratzen duten eta hortik aurrera gu ere kokatu beharko gara eta egon beharko gara guri jendeare. Bestalde, gehiengo sindikalak elkarretaratzea egin du Telefonikak Donostian duen egoitzaren aurrean, 32 urteko zarauztarraren heriotza salatzeko. ELA, LAB, SK, Steilas, N eta 3 sindikatuek sinatutako pankartak lan-istripu gehiagorik ez leloa zuen. Izan dugu beste lan-istripu hildako eragin duen beste lan-istripu baten berri. Kasu honetan gainera, alturatik eroritako langile baten kasu izan da. Iaz 11 izan ziren olako heriotzak, alturatik eroritakoak, eta aurten hilabete baten Euskal Herrian 6 hildako ditu lan-istriputan. Orduan, lehenengo eta behin, bai bere senide eta inguruko eta lankide gure babes eta indar guztia. Egia da kasu honetan, justo izan da, guk ditugun datuen arabera, eta nahiko agertu diren datuen arabera, langile hau zegoen zuntz optikoa jartzen,
lanean hor, eta azkenean zen azpikontrata batean lan ditzen, ez azkenean telefonikaren azpikontrata. Jesus Mari Gomez Ezkerro preso iruindarra baldintzapeko askatasunean geratu da, etxeratek jakinarazi du asteazken honetan. 2019ko apirilean bete zituen zigorraren 3 laurdenak eta 22 urte baino gehiago preso eman ostean baldintzapeko askatasuna lortu du. Auzitegi Gorenak berretsi egin du Espainiako Auzitegi Nazionalak Iratxe Sorzabal euskal presoari jarritako 24 urteko zigorra eta hala ez ditu sinesgarritzat jo 2001ean Guardia Zibilak atxilotu eta 5 egunez inkomunikatuta izan ostean Sorzabalek egindako tortura salaketak. La Guardia Civil, bajo tortura, me obligó a hacer ciertas declaraciones donde me obligaron a autoinculparme e inculpar a otras personas en varias acciones, entre ellas las que me están acusando hoy mismo. Pero es que llegó un momento... Bestalde, epaileak martxoaren 9an emango du 11 bakegileren aurkako epaiketaren inguruko epaia. 11 ekintzaile epaitu dituzte Baionako zigor auzitegian, uztailaren 23an autobidea blokeatzeagatik. Baiona eta Hendaia artean autobidera oinez sartzea, autobidera objektuak sartzea, zirkulazioa oztopatzea eta manifestazio debekatu batean parte hartzea egotzi diete. Hartu genuen deliberoa. Jondan urtahilean esan genuena. Kosta ala kosta, desobedientzia zibiletik, jon eta jakesen askatasuna eskuratzeko alegin guziak egingo genituela. Hemen etorrikira uztegira gure ekimenaren zilegitasuna aurkezteko eta segidezagun Euskal Preso eta Ieslari guziak etxan izan arte. Garen aipatzen zera da esplikatzea uztailaren 23ko deialdia eta 11 auziperatuei lekuratzen zaien ekintza eztabaida orokor batean kokatzen zela. Hau da nahi izan dute Euskal Herriko prozesuaren, konponketa prozesuaren inguruko isilunea salatu eta berezi.
Gai aldatuta, zaintza sistemen erregimen kapitalista eta patriarkala eraldatzeko mobilizatuko da Euskal Herriko mugimendu feminista. Mugimenduak indarrak batu nahi ditu zaintzaren sektorean baldintzak hobetzeko borrokan ari direnekin eta zerbitzu publikoen kalitatea defendatzen duten kolektiboekin. Zaintza lanak ezinbestekoa dira bizitzeko. Ezin dira ikustezin eta merkantilizatzen jarraitu. Etxeetan, lantokietan eta harremanetan langile klaseko emakumeak izaten jarraitzen dugu zaintza sostenguratzen duten. Denboraren eta baliabideen pobreziak bilatzen jarraitzen dugu. Zaintzak irauli nahi ditu. Dena aldatzen. Egungo zaintza erregimen kapitalista eta patriarkala eraldatzeko asmo, mobilizazio prozesu bati ekin diogu. Bestaldetik, indarkeria matxistaren beste kasu bat dugu gaurkoan hizpide. Azagrako bizilagun batek metalezko makila batekin bere maztea buruan jo zuen ia hil arte. Eta aste honetan epaiketari aurre egin beharko dio fiskaltzak 14 urte eta erdiko espetxe zigorra eskatu du hilketa saiakera egotzita. Me dijo, te voy a matar porque no aguanto más. Yo había perdido el conocimiento. O sea, ya estaba prácticamente muerta. Pues mira, espero recuperar justicia. Espero que no salga ninguna mujer más dañada. Eta Arabara salto urtarrilaren 21ean Arabako mahastiak zigilu berriak kontseilua osatu zuen. Gaiak hasieratik hainbat erreakzio sortu ditu, batez ere Errioxako kontseiluan, zeinek zenbait erabaki hartu ditu Arabako mahastiak zigiluaren sormena oztopatzeko. Urtarrilaren 21ean Arabako mahastiak zigilu berriak kontseilua osatu zuen. Espero zen baino askoz beranduago izan da. Izan ere, urriaren amaierarako aurreikusita zegoen Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abra elkartea bilera batean biltzea, kontseilua osatzeko eta estatutuak sinatzeko. Aurrera pauso hori beharrezkoa zen aurtengo uzta Arabako mahastiak zigilu berriarekin merkaturatzeko. 2022ko urrian Eusko Jaurlaritzak onartu zuen behin-behineko baimena. Horrekin, zigilu berriaren alde dauden upategiek, euren ardoa Arabako mahastiak izendapenarekin merkaturatu dezakete, baina soilik estatuan. Gaiak hasieratik hainbat erreakzio sortu ditu, batez ere Errioxako kontseiluan. Zeinek zenbait erabaki hartu ditu Arabako mahastiak zigiluaren sormena oztopatzeko. Bestalde, Arabako Foru Aldundiak berriz ere azpimarratu du zein den bere ustez bide eraginkorrena. Trabajando en un marco descentralizado, tutelado por las administraciones vascas, con la colaboración del Consejo Regulador Rioja. Y que esa es la ambición silenciosa de una amplia mayoría de riojalaves. Arabako mahastia kontseiluaren lehendakariak, Emilio Agillok, azaldu duenez, izena emateko epea zabalduko dute, nahi duten upategiek eta mahastiek zigilu berriarekin merkaturatzeko. Lo que llamamos vino de parcela, ¿no? Entendemos que cada parcela tiene su peculiaridad y da sus vinos diferentes. Hala ere, merkaturatzeko mugak ez izateko, Europatik behin betiko baimena ailegatu behar da. Hala ere, Abrak maiatzean egin zuen eskaera eta oraindik ez dute erantzunik jaso. Beraz, momentuz eta ezusteko horik ez badago, aurtengo uzta Arabako mahastiak izendapen berriarekin salduko da estatuan. Nafarroan maineru eremu mistoan sartzeko lege proposamena atzera bota dute PSNek eta Navarra Sumak. Proposamena babestu duten lau taldeek ez dut ulertzen sozialistek nolatan baztertu duten maineruko udalak aho batez onartutako eskaera eta eskuinaren beldur izatea aurpegiratu diote.
Etorri gara, Maineruko herritarrei babesa ematera, eskatu dutelako eremu legez ez Euskaldunetik eremu mistera pasatzea, eta hori ere, ez da oso aldarkapen txikia izan, hori ere ez diete unartu, ez dio Txibiteren gobernuak ez dio unartu. Baina PSOE-rentzat inoiz ez da momentu euskararen alde egiteko, adibidez, aste honetan berean jakin dugu Lerinen, herritar askok eta familia askok nahi dutela eredua eta bertan euskaraz ikasi eta horiei ere ez esan diete, ez? Frantziako Senatuak abortatzeko eskubidea konstituzioan sartzearen alde agertu da, aldeko 176 boto eta kontrako 152 izan ziren Frantziako goi ganberan. Ekimenak bide luzea du oraindik, Frantziako Asamblea Nazionalak berriz bozkatu beharko du. Bestalde, apustu etxeek gero eta gazte gehiago erakartzen dituzte, aspaldi da gurean daudela, hala ere azken hamarkadan asko zabaldu dira, egun edonon aurki ditzakegu, batez ere langile auzoetan barra hasi dira, izan ere klaseak etengabe zeharkatzen du joko aretoen auzia, baldintza prekarioetatik irteteko desira bete daitekeelakoan jokoak herritarrak engainatzen ditu, baina jokuak ez dakar onura ekonomikorik. Apustu etxeen auzia sakonean landu dugu. Apustu etxeek gero eta gazte gehiago erakartzen dituzte. Aspaldi da gurean daudela, hala ere azken hamarkadan asko zabaldu dira. Batez ere 2008ko krisiaz geroztik. Agora sozioekonomikoa aitzaki hartuta, hor boom bat egon zela. Boom bat alde batetik hain zuzen ere egoera sozioekonomiko gogor horrek ematen zituen baldintzengatik, hau da langileria edo herri sektore zabalak nolabait heldulekurik gabe eta zerbait atera nahian zeudelako. Eta bestetik, azkenean ere kapital handiek merkatu berriak esploratu eta inbertsio berriak egin behar zituztelako eta hor ikusi zuten negozio egiteko parada handia. Orduan, horrek inbertsioak ekarri zituen eta digitalizazioaren bitartez ere, ez dakite, esan daiteke esponentzialki hasi zela jokua. Egun edonon aurki ditzakegu, batez ere langile auzoetan barra hasi dira. Izan ere, klaseak etengabe zeharkatzen du joko aretoen auzia. Langile klaseari errentak etengabe erausteko modu bat izan da. Bizkortu eginda gainera, joko mendekotasuna garatzeko prozesua. Enpresek jokalarien inguruan sortzen duten gizon zuri eta arrakastatsuaren estereotipoak irakartzen ditu. Gizonaren perfila badela arrazoi jakinengatik, ez? Uste dut hor badagoela lehiakortasun eta handitasun joera bat, eta nor gehiagokan ibiltze horrek nor jakin gehiago edo nor, ez? Eta hori ere aukera bat bezala baliatzen da, eta bai egia da, gizonezkoek eta gizontasun jakin bateko jendeak asko ere errezago bat egiten duela jokoarekin.
Eta egia da, ere, azkenean hori dela ere jokoaren bertutea, ez? Nolabait, jokalari hori eta negozioarako vitala den pertsona hori alienatzea eta ikustea, ez dela arazo bat, dela besterik gabe aisialdia pasatzeko beste aukera bat. Azken batean, jokuak ez dakar onura ekonomikorik. Herritarrak ludopatizatzeko modu bat dago, kapitalak onura ateratzeko dauzkan tekniken barrua. Arriskua da eta arrisku oso handia. Gizarteak momentuz ez dago ikusten, problema hori edo gaixotasunera daukana bizitza normala egiten da, baina benetako arazoa da eta geixoa eta hori tratatu behar da. Bai, arriskutsua da, ze al final azten zara eta ez zara ez duzu kapazitatea gelditzeko. Osea, da bizio bat. Sarrera bonuak, sariak, gaztek gero eta gehiago jokatzen dute jokora. Gehienak gizonak dira. Eta jokatzen dutenen artean, ia erdiak uste du jokoa ez dela arriskutsua. Beti jokoa hasten da kantitate oso txikiekin, izaten dela ere gazteriarentzat amu moduko bat, eta gero hortik hasten da nolabait jokoaren mundu horretan sartzen, bizio horretan sartzen, menpekotasunean, eta azkenan burbuxa batean non askotan ez dakigu noraino ere iritz daiteken, familiak desegitera, pertsonak bankarrotan ustera, eta barra asko, ez? Orduan, hain zuzen ere, inkontzientzia horrekin jokatzen da beti. Baldintza prekarioetatik irteteko desira bete daitekelakoan, jokoak herritarrak engainatzen ditu. Fenomeno soziala da eta hori ulertzen asko lagundu dute mugimenduek. Horiek gainera funtsezkoak izan dira erakundeek joko arautzeko legeak indarrean jartzeko. Adibidez, pertsonen sarrera mugatzeko sistema informatikoa izatearen beharra eta apustuetzen eta ikastetzen artean distantzia egotea. Horrelako neurriak hartzen direnean, egin behar dugun lehenengo gauza da balorean jarri, neurri hauek ez ditekela existituko, horren aurka altxatu diren mugimenduak existitu izan ez balira. Neurriak inoiz ez dira nahikoak, apustu etxeak itxita ikusi nahi dutugun ontzat. Neurri horietatik aratago nire kezkara egiten didana askotan neurri horikiko dagoen betearazpen maila eskasa. Euskal Herriko instituzioetan dauden ordezkari politiko jakin batzuek dauzkaten harremanak, jokoaren lobiarekin jakinda, neurria jarri ditzakete mahai gainean, baina gero betearazteko borondate politiko eskasak, nola neurri horiek hain laginkorra izatea ekar dezak. Badira aurrera pausoak, ni ustez, baina hori, beti arretaz egon behar da eta beti gehiago eskatu behar da. Presio sozialagatik urratzak eman dira, baina herritarrak kolpatzen jarraitzen du jokoak. Izan ere, klaseak etengabe zeharkatzen du joko aretoen auzia. Prekarietatetik irteteko desira baliatzen dute apustuetzek, baina joko aretoak diseinatuta daude jokalariek dirurik ez irabazteko. Gai zaldatuta, Zaldibar Argitu plataformak ekitaldi bat antolatu du otsailaren 5ean Eitzagan. Otsailaren 6an, 3 urte beteko dira Zaldibarko zabortegia amildu zenetik eta urteurrenaren bezperan ekitaldia antolatu du. 3 urte betetzar dira Zaldibarko zabortegia amildu zenetik. 2008ko otsailaren 6an, milaka tona lur eta zabor amildu ziren Berter Recycling enpresak kudeatzen zuen zabortegitik behera. Luiziak arrastaka eraman zituen Alberto Sololuze eta Joakin Beltran langileak. Beltran oraindik lur azpian dago, Sololuzeren gorpua bakarrik aurkitu zuten. Amiltzaren ondorioz gainera diosina, furano eta metal astunez bete ziren eskualde jendetsu baten airea, lurra eta ura. Oraindik arrakala nagusi da eta gertatutakoa antzuranez erortzeko Zaldibar Argitu plataformak ekitaldi bat antolatu du otsailaren 5an Eitzagan. Joakin Beltran eta Alberto Sololuze oroitu zabortegian gertatutakoa ez errepikatzeko bermeak exigitu eta erantzukizun guztiak argitzeko eskatuko dute. Eguerdiko 12:00 ekingo diote ekitaldiari eta arratsaldera arte musika emanaldia, loro eskaintza eta hitzartzak izango dira Eitzagan, Joakin Beltran eta Alberto Sololuze langileak oroituz. Atzera begira jarri zabortegia 2011an hasi zen hondakinak jasotzen eta 35 urtez betetza aurreikusten zen, 2026 urtera arte.
2012an 185.000 tona hondakin jasotzetik 2018 eta 2019an 500.000 tona baino gehiago jasotzera igaro zen. Urte horietan Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan hondakin gehien pilatu zuen zabortegia izan zen. Zaldibarko hondamendiaren harira 2 auzi ireki ziren, bata ordea 2021an itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarrena berriz ingurumenaren aurkako delituagatik ireki zuten, eta Durangoko lehenengo instrukzio auzitegiaren eskutan dago. Donostiako Añorga auzoaren eta Lasarte Horia herriaren artean dagoen Belartza Goikoan 200.000 metro karratutik gorako azalera duen industrialde bat eraiki nahi dute. Proiektuak hasiera batean zentro logistiko handi bat aurreikusten du eta zati handi bat Amazonentzat izango litzateke. Aritzalde kolektibo ekologistaren arabera duela hainbat urte sortu zen auzia da. Donostiako Añorga auzoaren eta Lasarte Horia herriaren artean dagoen Belartza Goikoan 200.000 metro karratutik gorako azalera duen industrialde bat eraiki nahi dute. Proiektuak hasiera batean zentro logistiko handi bat aurreikusten du, eta zati handi bat Amazon multinazionalarentzat izango litzateke aritzalde kolektibo ekologistaren arabera. Hasiera batean Amazonek Oiartzunen eraiki behar zuen zentroa, gerora bertan behera utzi zuena. Orain Donostiako Belartza Goikoan sortu nahi duten makropoligonoan kokatuko den susmoa dago herritarren artean. Baina multinazional horrez gain, beste enpresa batzuentzako tokia ere izango da. Pabilloiak, denda, gasolindegi bat eta hotel bat aurre ikusten dira. Duela hainbat urte sortu zen auzia da hau. Izan ere atzera begira jarriz 2016an legez kanpoko arroka isurketa bat egin zen, baina enpresak eta udalak ez dute kendu. Mercadonako eta McDonaldseko obretan 150.000 metro kubiko harri inguru isuri ziren. Handik 3 urtera Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak isurketa hori legez kanpokoa zela egiaztatu zuen. Hala ere enpresak entzungo egin die beti udalaren eskaerei eta isunei. Ildo horretan udalak ere iragarri zuen hondakinak kenduko zituela, baina ordutik material gutxi atera dutela esan du aritzaldek. Are gehiago kolektibo ekologistak uste du harri horiek etorkizuneko industrialdean erabiliko direla. Gaineratu dute proiektu hau Donostiako saltoki txikientzat mehatxua izango dela, baita ingurumenarentzat ere. Zigor Ibarzabal ikastolen elkarteko hezkuntza arduraduna elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Bere esanetan, ikastolen helburua euskara eta euskal kultura transmititzea izan zen bere jatorritik, eta nabarmendu du gaur egun ere horretan jarraitzen dutela. Galdera sakonetik hasi gea. Nik uste, historikoari begiratuta, ez? 60. hamarkadan, ikastolak behar, gizarteak zuen behar bati erantzuteko jaiozian, ez? Eta hor bazan, testu inguruak horrela eskatuta, euskara, euskal kultur transmisioari eta euskaldun izateari begirako erronka bat, ez? Eta horri erantzuteko, euskal hezkuntza sistema nolabait asmatu, diseinatu, pentsatu eta abiatu beharra zeon, ez? Eta horri erantzuteko jaio ginen. Gaur egunera etorrita, guztet horretan jarraitzen degula, bai? Kalitatezko euskal hezkuntza eraikitzen, eraldatzen eta eskaintzen, ez? Beti ere, gizarte justuago, solidarioago, eraikitzaileago, ekintzaileago bat sortu nahian, ez? Eta hori da, gure oinarrien, oinarri garrantzitsuak hor daude, eta horri egoten jarraitzen dute, bai? Eta horretarako bereziki bi alorretan mugitzen gara, ez? Pixkat gure hezkuntza ereduaren antolaketa eta egituran, eta alderdi pedagogikoan nola ez. Hezkuntza kurrikuluma herri baten hezkuntza ereduarentzako dokumentu oso garrantzitsua dela dio, horrek jasotzen dituelako hezkuntzarekin lotutako hainbat kontu, konpetentzien gaineko erabakiak edota edukien aukeraketa. Hori horrela dio, euskal kurrikuluma dela beren jardun pedagogikoaren oinarria. Aipatu dudanez, kurrikulum batek hezkuntzarekiko daukan garrantzia. Bai, hori ja aipatu dugu, azpimarra jarri dugu horretan,
Eta horrek, azken finean, guri eskaintzen diguna dagoeneko aipatu ditudan hori ez gaindi, ikaskuntzarako testu inguru batzuk definitzen ditugu, egoera batzuk definitzen ditugu, eta ikasegoera horiek, ikasikagoera horietan aplikatzen ditugu nolabait guk ikasten goazen ezagutza guzti horiek, jakintzak nolabait, ez? Eta ikasegoera horiek definitzerako, zehazterako orduan oso garrantzitsua da tokikotasunaren begirada hori ukitzea, bai? Non kokatzen dituzu egoera horiek, ez? Beti esaten dugu, ez? Ez da berdina, berdintzait, zein arloko jakintza horiek, Galizian, edo Andaluzian, edo Euskal Herrian, bai? Azken finean, guk errealitate propio bati begirako autua egiten dugu, ez? Gure ikasleentzat gertukoak eta esanguratsuak diren ikasegoerak edo testu inguru horiek eskaini behar dizkiegu, ez? Benetan, beraiek ikasi behar duten hori, beraientzako esanguratsua izan dadin. Beraz, kurrikulum propio baten faltan, hori ere azpimarratu behar dugu, Euskal Herrian eta autonomia erkidegoan ere ez daukagu kurrikulum propiorik. Beraz, horretara gehien hurbiltzen den tresna, dokumentua, berau daukagu, beraz, guk hori erdigunera ekartzen dugu eta horren zabalkunderako lan egiten dugu egunerokoan. Eta kulturan, Arabako bertso kuadrilen arteko txapelketa abian da. Urtarrilaren 27tik martxoraren 25 izango da eta bertsolariek Araba osoa zeharkatuko dute. Guztira 280 lagunek parte hartuko dute eta horietako 74 bapateko kantuan arituko dira. Finala berriz Laudion izango da martxoaren 25ean. Aurrera egin eta ez joan atzera, guapoa dugula gaurko egoera. Venga, segi guztiok atzetik aurre, eroiko. Bestalde, Euskadiko filmategiak Euskal Emakume zinemagileak liburua aurkeztu du. Zinemagintzan funtsezkoak izan diren emakumei buruzko hainbat saiak erabiltzen dituen liburua da eta argitalpenak 4 zati nagusi ditu. Ikus ditzagun. Kultura eta hizkuntza politikarako sailburua, Pilar Rodríguez, liburuaren koordinatzailea eta Deustuko Unibertsitateko irakaslea, Isabel Ergera, zinemagilea eta liburuaren azalaren egilea. Askok bezain parekidetasun eskasa izan du. Emakume saregileak komentzen dituen Ondarroako murala munduko 3. muralik onena izendatu dute Street Art Cities webgunearen lehiaketan. Bizkaiko kostaldeko herrian arrantzaleen lan tresna eguntzen aritu ziren emakume saregileak komentzen ditu.
Donostiako tabakalerak Ibol AI erakusketarekin hasi du 2023 denboraldia optikaren eta balistikaren historiaren ikuspegi kritiko bat planteatzen du eta jatorri ezberdinetako 10 artista garaikide baino gehiagoren obrak ditu ikusgai. Donostiako tabakalerak Ibol AI erakusketarekin hasi du 2023 denboraldia. Optikaren eta balistikaren historiaren ikuspegi kritikoak planteatzen du, eta jatorri ezberdinetako 10 artista garaikide baino gehiagoren obrak ditu ikusgai. Erakusketaren oinarria inoiz neutrala ez den begiradari eta balistikari buruzko azterketa bada, eta aurrerapen teknologikoek optikaren aurrerakada ekartzeaz gain armamentuaren garapenean ere baduten eraginari buruzko azterketa kritikoa jorratzen du. Ildo horretan hainbat kontzeptu lantzen dira erakusketan, hala nola subjektibotasuna eta alteritatea, proiekzioa eta ikusgaitasuna, gardintasuna eta opakutasuna, baita kontzeptu horiek politikaren arloan dituzten ondorioak, besteak beste arraza eta generoa. Proiektuaren komisario lanak Ana Teixeira Pintok eta Oier Etxeberriak egin dituzte, Reina Sofia Arte Zentroa Museo Nazionalarekin lankidetzan. Eta adi, ekainera arte ateak zabalek izango ditu Ibol AI erakusketak. Eta kiroletan, Arabako Foru Aldundiak Pablo Laso saskibaloi jokalari ohi eta entrenatzaileari emango dio aurten urrezko domina ikusi. En una ciudad pequeña, mis recuerdos obviamente de Vitoria son siempre muy buenos porque al final siempre que voy es como volver a casa. Oiana Kortazarrek marka berria ezarri du Teide mendian. Orkatilaren bihurritze bikoitz batek ez du eragotzi errekorra haustea. Sí. Futbolean Osasunak badaki zein diren Atletiken aurkako kopako finalerdietarako ordutegiak. Joaneko partida martxoaren 1 izango da, asteazkenean gaueko 9 Sadarren eta itzulikoa apirilaren 4 gaueko 10 San Mamesen. Beste aldetik Bartzelona eta Real Madrilen arteko finalerdiak izango dira eta euskal talde bat egongo da halabeharrez kopako finalean.
Altzania Mendi Kluba Araian jaio zen elkartea da eta zenbait helburu ditu hala nola mendizaletasuna eta ingurumena gizarteari hurbiltzea. Antolatzen dituzten ekimen guztien artean, azpimarratzekoa da Araiako Mendi Festivala. Hori buruz eta Arabako mendizaletasunari buruz ere hitz egin dugu López de Ipinarekin ikusi sakonean. 2014an jaio zen Altzania Mendi Kluba eta bi ekimen ospetsuengatik ezaguna da. Mendi Festivala eta Mitxarro lasterketa. Araian, Azparrenan kokatzen den udalerrian aurkitu dezakegu kluba eta bere eskaintza. Zonaldeak badu sarma propioa mendiz inguratuta dago, besteak beste aratz ikusi dezakegu oso hurbil. Hemengo inguruan, aratz inguruan eta Altzaniako mendietan asteburoi hurbiltzen da jende pilo bat. Eta hortik sortu dira, hortik atera dira, hor daukagu Juanito Jarzabal, daukagu hor Pou Anaiak, daukagu Vallejo, eta pilo bat jende baita, ezaguna eta ezaguna ez dena baita. Datorren urtean egingo dugu ja 10. urte horrena. Eta zera baten sortu genuen kluba, batez ere eta hemen ez da inoiz egon benetako klub bat eta orduan gauza da, hemengo zonaldea ikusita zenolako baliabide, mendiko baliabideak eta naturalak dituen, zerbait sortzea da. Eta honekin batera baita, dinamizatzea pizka bat ere, herriko bizitza baita. Beti izan dugu hori helburu baita. Lehenengo jardunaldiak, festivalean, eta baita ere egiten dugu maiatza ekainen aldean hor Mitxarro bira. Hori izango da gure proga edo gure ekimen estrella, vamos. Da mendiko lasterketa baita ere entolatzen dugu horrekin batera martxa. Aipatu dugunez, Mendi Festivala oso ezaguna den ekimena da, izan ere 11. edizioa antolatu dute aurten. Hasiera batean, 2012an, ez zuen Altzania Klubak antolatu. Eta lehenengo bi edizioak udalerriko bi lagunek antolatu zituzten, Ángel Gordo Barbado eta Álvaro González de Alaiza. González de Alaiza zendu zen eta 2021etik aurrera festivalean omenaldia egiten diote. Gu beti nahi saiatu gara, modalitate desberdinak. Bai goinmendiak, jakina, gero eskia, baita mendi lasterketak, bizikletak eta mendiak eta abenturarekin zerikusia duten aktibitateekin. Hori Alberto Iñarrategi, Aletzikon, Oiane Kortazar, Maiora etorri da, Juan de Nazar etorri zen, Juanito Jarzabal, Riko Txokoa. Ateratzeko baita, hemengo jendeak egiten ditute edo egin ditzaketen gauzak baita. Azken zian mendiko munduan. Hortik aurrera urtero beti ateratzen da zerbait. Ez bakarrik ezaguna dira, ez bakarrik ospetxo dira, baizik eta azkenean nolako festival baten ere jendea bilatzen duena da atzaldea ondo pasatzea. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Eneritz Furiaken ia bestiarekin agurtuko zaituzte, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gabon pasa.